Bueno, atzaldeon, eta ongi etorri pikongo xakea. Gaurkoan gonbidatu berezi batekin gaude hemen, Oierrekin. Opa, Oier, Zaldean? zemuz geha. Ondo, mentxe, pixka komentatzea partidok. Vale, txapelketa bat eukiek edo. Bai, Zaragozan eukiziat autonomikoa, Espainiakoa, eta lagun batzuk da, bueno. Vale, Txekun. eta pikongo xaketik nahi genizun ezka, pues partia interesgarri bat edo, analizauko zen nuke gukin. Eta zein analizauko jau? Pentsauziat analizatzea Alejandro Fuentesekin jolastu niana, hirugarren ronda, txubiekin. Bastante tabla zinean da, bueno, bastante interesantia, Vale, kontatu iguk, ze selekzio guauan bestia? Nafarroakin egintuan jolasten, Vale. maia nagoatzen. Bigarrena, hirugarrena edo. Bai, bako zoze. Eta ze musitzen matxa eta hori ere bai. Egia esan nago ondo gogatzen. Hori, hirugarren ronda guan hasiera, klasifikazioa bastante goian egintua jolasten usteat. Bigarrena galdu ingenian Madridekin, eta, bueno, ez egit, bosgarren ojungo gintuan, seigarren, no? Osea que, eta matxa, nago gogatzen, usteat, biterdi o bi ingenian, no? Gogatzen. Hiru bat, usteat. Hiru bat. Ah, biterdi Biterdi bat. galdu bai, biterdi galdu. Vale, zure partida izan zen azkena bukatzen, o ez? Gure partida... Usteat ez, ez bai, azken izan da, Vale. usteat, bai. Vale, eta, bueno, gaude Zarauzko klubian, zenba denbora guan entzitzela etortzen, Zarauzko klubian. Gutiak, baina ez asko aldau, no? Bueno, es bastante... Pintan genian, hau, aurki berriak, va viendo novedades. Bai, no, bastante. Vale, nahek ikartu, hau, Bai. eta hartaka ikonta iguk zer preparauan, zerrez, hau jarriko jartxine. Vale. Hogeto hola, ez? Bai, komodo. A ver, ni txuriekin jolasten anitzan. Vale, Delau. Eso es tío. Konta iguke bai, Fuentesekin jolastu ban azte bete lehenago, puede ser? Bai, jolastu azte deleno promesa zen, osea, Nafarroan torneo bat de promesa suba masei. Eta ere bai berekin jolastu nian beltzekin, tabla zineala bai. Eta uste azkenengo ronda izan da. Interesante nuen bai. Bueno, hau, hola jumerdek, ose. Ah, hola. Bueno, Igualkik, honekin alekin, vale, ba, mai. Ez estikiten. Ez dikiten. Delau saldi Delau, zeu hemen ja sorprendi bizitzan. Nik preparau nian, katalanako linea principalenak preparau nizkian, alfila esazpikin, eta gero enroke eta hemen jaten beltza. Vale. Eta beak, hemen ja zegoz jolastu ditxan da gomito bolga nizkian. Zein zituen Nafarroko entrenadore, Huerga? Huerga da Santi. Huergak bolga jolazten. Bai, Huerga da Santi, Santi, ze bai. Santi? Santi... González? Bai. Bai? Bai. Ja, guzti batzuk, namazkita. Nafarroken. Ah, claro, ez que amiziek. Bai. Horiek. Eta hori, bolga jolastu itxan, nik normalian damazte bin linea jolastenean. Baina ikusita basia segurazki horrekin partia bigo nizkiela, erakinean jolastia, bueno, jatia. Eta zein kontra eiruitea. Dekela lineak denela gutxi gora era bitu niana. Eta ideia doan txekan asoze da, pixkate sartzeko ere preparazio guztiz. Praktika, erabaki praktiko ona, no? Bai, gaina gustatzen zatek linea hau, baina, bueno, behar hau linea hau pixkat behitu zin, gero usteat Huergako esan zila. Eta behin ez egin zitzan azkar. Da, DBRS duenek... No, tipo Blumenfeld. Bai, horiek, tipo Blumenfeld struktura pixkat. Beltzak bilaukoik, deboz bat egin jolaztia, pixkat zenturetik jolaztia. Eta txuria, bueno, pegi bat irabazik, eta segure pixkat espazio hori gatzen. Saldi aceiro inean, bastante normal. Segundio bat, porque nola moitu india hona kamara beirauko eat, ez teken nahi oso gaizki gatzen. Ez ondo, vale. Vale, barkasa. Vale, eso. Hoy desarrollaten jarraitu inean, saldiak aceiro, alfia zazpi saldi aceiro. Debost, da alfia deiru. Hemen, nere ideia, nitxon nola oso seguru, ez? Baina sonatzen itxan nola elau bat jolaztia montu batean. Piskat egitatzeko beltzan espansioa. Eta beltzak dira bite zinean jolaztia saldia be bat usteat, nakasia txuri hauetan blokeatzea.
Orduan alfia deiru usteat non zitxo lau jolasteko. Beltza enroka uinuan. Enroke. Abider bebost. Erenean nahi lehenu hemen azeien jan. Ze usteat lagun duten itxola. Etzekit zerren jango zinu bai. Etzekit iba saldia bider egin alfia bider, baina usteat lagun duten itxola. Itxoitea erabakinean, abider bebost, alfia bider bebost. Fia bezazpi, beltzare bai elau kasilla kontrolatzen nahiek. Piesekin ikusitan ere horiekela, aunque bain, egiak alfia men raro zikela laukin jolasteko. Torre bat inean... Pentsatuan sakrifizio bezala, jolastia helau? Helau, bai, pentsaunean, de hecho, sonatziteko la ideia... Problema eki balingo diekela delau da gero jan, no? Claro, meitizte delau da gero jan, incluso... Men usteat arrazoi bastante gatik ez tekela, baina bai. Beste batzen dit delau da ero itzek. Torre bat inean, ideia honekin jarraitzen, gomendik ezintzatin. Saldia C6. Ta hemen, alfia deiru inean. Makina ietzai gustatzen ideia, uste makinak alauekin jolazte zila. Ta alfia deiruria, pixka raruaek, zeia uste menus bat omatikela makinak. Baina logikoa nik usteat, elau idea honekin jarraitzen. Saldia belauen kontra beti alfia bat altzeatin. Ta hori, hemen elau direkta... Ez egitu nago, baina zitzen gustatzen zer hemen aldaketak da ero torria... Bueno, ez, directamente dama eritzek debaten, no? Bueno, aldeka apenak jan, ez? Ikte sortzi. Bueno, karo bai horiek, jateiat hemen da, hemen elauen torria pixkat medio kolgando behatzek alfia puntatzen. Hor nahi izan alfia diru jolazte horrena. Dama de zazpi. Este que la jugaban ares, ez ziat ulertzen oso ondo zeba. Bueno, makina beste mundua. Eta bina dela unean. Nire idea kontratzen, jugada ona. Beltzak hemen hori, dela huiten baik saldia belau den nire ideia. Eta hemen kasilla txuritan blokea bitu hauek. Ta gero kalkulun eskian saldia belau zitxekan beltzake bai. Ta gero zitxon C-lau bat, eta D-bidere lau. Dekela beltza jolastu zen. Kasemuz C-lau da D-lau, C-lau da D-lau, elau bonituan bastante pentsatzen, se molesta zitxan de hecho, C-lau... Ire planan aurkasiek, no, digamos? Bai, alfia B baten kontra ez D-lau. Baina... Alfia F bat igual? Ez, bueno, alfia F bat ez egin, hemen kalkula unian E-bost. Orduan, jate maik beltzak D-irun, E-bider F6, dama bider D-iru. Ta bueno, POI bat gehiago sekat, struktura hau pixkat haulaek, hankeiak avanzatzen baik mogun batian, ba, igual dekarri zutxo izan, baina, bueno, bengoz ematik kontrolata ziokela. Pieza kondo zeskat, eta, bueno, gero desarroi baukoko ziot, eta txuria gogoeto ziokela. Ta gero beste aukera batuan, claro, beste ideiak saldia jela oiten baik beltzak, oain alfia bider zela usakat. Damako batzen ziokelako. Ta uste jatu erratik, zela honek etzin bali. Uste desetz. Oran janintzin. Eta azuen saldia biderrela joan naturalaek, baina ez tekona. Ustiat hemen honen alfia biderrela guala eta hemen egitatzizkiat arazo batzuk gero sortzi zizkitenak. Lehenengo filan. Saldia biderrela guinean. Eta entorra de sortzi, ja hemen presioa asko ziok, desarroiatzekat bukauta, lehenengo fila pixkat aulaek eta peligroso amateik. Horan, kabaitu mazia da alfia C2, baero bukaran saldia bukatzen ziok, horan horrena jane bertziat, alfia bider, alfia C2, dama bider bat, alfia bider bat, eta saldia belau. Eta hemen beltzak ja kontra jogua sortzik, bastante peligrosoa. Entrada zeu, de irun alfia hau presionatzen ziok, hau medio kolgando aldege hau. Eta hemen erakinean kalidad botatzea. Oso ondo jolastuan hemen, oie? Bai, etzekit... Gebai honituan pentsatzen airu jolastia. Saldia irua gero ituzitzen, como que... Zela hau da, beltzak kontra jo asko sekak, aktibidade asko sekak, alfia hau esinekatea. Beltzak zizkaken abantaian truke peoi bakak, baina auta gero ja ez, no? Auta gero ja ez dekukiko peoi bat, ez dekukiko pareja... Ja, a ver, egiak, ustean makinak hau ematezila torre bider 6. Ja bena guatzen ondo ze variante ematezizkin. Baina eski adiez hor, caballo por C1, alfil por B2. Bai. Eta gero alfia lau zinek. Ez.
F1, bueno, bastante igual zelau, no? Zeiru, jaten nahi hemen hau eroitzek, etzekit. Baina bai, bastante peligrosoa, gero beltzak altin zelauekin jolastu eman jana gero bai, Zeiru. Ta honek emateik, baina hitxon oso... Bai, baina oso... Makina bai, sartzeko lako gauzetan, baina beldurra emateik asko. Bai. Da Alfia Beiro jolastu nian. Que Alfia Beiro, bueno, esek ikutzeiat, da Alfia jatzioko batzen debaten. Eta hemen beltzen egia guan zelau jolastia. Alfia Beiro zelau, da bain saldi ezebi. Nire dira guan bain, eseien jateia frankekin. RH sortzi, eta Alfia Beiro. Eta bain, bueno, kalia de bagaltzeian, baina iru peix eskat, beltzak bat... Principios godek al 1X, no? No sé. Etzekit, a ver... Momentu baten egon nintzen pixka bat okerro. Baina... Ba, de hecho galduta. Bakik, beti optimista naukela, zatenean, hemen oier taula zikabaz. A ver, hemen 1X esatia, etzekit, pixka... Gehi. Bai, nik uste baietz. Beltzak enpoi bat rekuperako da... A ver, bi peix eskat, baina... Henian ikusten beltzak nola iragazte zian, ulertzeko. Ja, bai. Taldi ziri bai ikusten nian plan bat, peoia gota. Bai. Eta hemen, de hecho, nera zirako ideia hemen kalkulatzen nuan Alfia G5 jolastia. Osa, Alfia Beiru baino leheno. Bai, pentsau nian. Baina honek galdu iteik. Ze beltza jolastik Saldia biderra bat, Torre biderra bat, Alfia biderra F3, Alfia biderra F6, Torre biderra F6, Alfia biderra batzek. Vale. Eta gero hemen jolasten megat Alfia biderra F6, eta berdina. Torre biderra F6, eta hau berutzeko. Orduan etzin balillo, da Alfia iruin berri zanean, abaten jantzik gari dira, Saldia biderra bat, Alfia bider bebi, torre bat. Hemen, bueno, torre bat egola stick pieza tirazten, ze... Alfia helau zitxon, no? Bai, horiek, Alfia helau zitxon. Ze jaten maiat hemen da torre bat ziok beti. Denbora bagatzik. Bai, horiek, ona noetu torre bat direkto. Alfia F6 intzin. Hemen, zik, pixkat sorprendi bizitxan. Osa, ni hau nituan ikusten, viajian, Bai. kotxian ona etortzen, eta... Bueno, ratuzka ikusi nian, eta justu hori kalkulau nian, no? Alfia helau hoi. Bai. Eta gero handik pixkatea ikusi nian, como que ondo itxola, baina bueno, guazemak ikustea. Bai, hemenik Alfia bider F3 espero nian. Datzekit... Beltzak aldiken pegi bat irazi bez. Baina, bueno, atzekit Alfia F6 gintzin, pixkat, saldi hau abanikatzia hau daitze zaian, no? Alfia jartzea ipaso eta saldian aktibadia restringiteko. Eta saldia geoztinean, pixkat kontrajoa sortzen da pareja alfilesa irazteko. Zeren F6 sartzen nahi nauk. Eta beltzak jan nintzen. De bai beltzak pentsau nian, Alfia de bost altzilain. Baina hemen hau batzen ondo ze pentsau nian. Baina guztiat, Alfia C5, igual. Bai, Alfia C5 uste datu ala. Alfia bider G5, Alfia bider F8, Torria bider E6. Osa, Alfia bider E6. Ah, egon Alfia, egon Alfia C5. Ezin deja. Ja. Ez da ditena gondo batzen, baina hau beste lineatuan. Bueno, janitzen G5-en, Alfia bider G5, Torre sortzi. Bueno, hemen atxatzen dut Alfia de bost. Torre iru, torria ezen ditzen. H6, Alfia H4, Alfia C sortzi. Eta Alfia behiru, Alfia mantenio nizkean. Bai, pareja alfilesak hemen bai, joku asko mangoik. Bai, gainertu zitzen hau Alfia upeo honekin oso ondo konjugatzea bai. Tipikoa izatek hau biak defenditzen du. Torre biderre iru, F biderre iru. Alfia 6, hau importantia gana kalkulatzea. Hemen H2 inean, mate nahatxatik gana. H2. Hemen hau nahiko gaizki, no? Eh? Hemen hau itxon gaizki, ose? Hemen aguantatzea. Preciso jolastu berdek gire parte. Bai, zaila. Herri H2, Alfia B6, presioa sartzik hemen bere ideek montu batean. Torrea jartzea segundan da hau ikutzean. O herria G2. No, Alfia G2, no? Bai, Alfia G2. Torre bat Alfia E5, evitatzen torre B2. Torre bat, honek ikutzeak E2 eta torre B2. Orduan aukera huertziat, ze nahi hoiaten. Eta hemen, usteat herria G2... Ez berkabaztu zenek esati, hemen Alfia E5 txarrek, galduitik.
Zeri, torre bat, da torre bia, jebiko peoia jatea, Bi peo ikusi xi. bai, da oirukoa inkluso ja oso peligrosak. Eta en moduluak, jolastik alfia zelau, Alfia... eta torre bien kontra alfia ze bat, eta hau jolastik. Baina, gara, hau jolastia praktikan, zaila, ikustek, zia hau zinen moitu, erregia, zei dalko eken atea, hau oso ikutazio, peo bat jateie. Ba, etxekan binta. Ba, ez, moduluak aguanta bete, baina, bueno, moduluak bete aguantatzen. Hori, alfia egoz torre bat, da hemen esanean, bueno, erregi aktibako jat, Ignazitek torre bi, ba, erregia felau eta saiau, peia hau nizo zeiten. Hemen oso ondo, jolastu gala iritu zitzen. Bai, eta hemen eiru jate mazin, erregia felau ikutzen torre alfia, orduan ezin dik jebin jan, torre bat, da guain G2, nire dira jolasti H-lau, da era alfionek, nola alfia kasi atxuritakoeken, ba, eta alfionek bi peio da defendiko eskik, oza, peio da peionek hau, base defendikoek, orduan ez saia ingo zaio, jatia da peio bat. Hemen torre lau jake intzin, herri F5, torre iru, eta H-lau. Hemen ja lortze jat, hemen base Digamos, defenditzea. fortaleza bat, o... Bai, fortaleza antzeko bat, Debilidade gabeko posizio bat, no? Oidek, saiatzeko aguantatzen, no, pixkat. Mesitxoen momentua, beltza hemen, torre herri iru, irasita ziok, usteiat, torre bat, ez, inbertzin, usteiat, torre lau jake, herri G2 torre bi, eta G1 kontra alfia C8, usteat. Eta gau, itema jat alfia 6, Claro, gero abikoa zera, ditzen. torre F2, alfia F lau, Jebos. G6, o G2, torre ditzek, ona zia, kondo batzen ustez. Ozitua, nire kalkuluak o gero analizatu dikena. Ez hau gero analizau nian. Bai, hemen apurotan itxon askoako ez itxon. Imagina, etxea. Bai, baina hemen txuriak zitxon lina bere herria hemen gatzegoala, nago gatzen ondo nola, eta galduta gatzen dituen. Baina, bueno, utzi zitxan jartzen peoiak ondo, erregi aktibatzen, H-lau, jak erregia 6, bildurrik etzekat, zitena efendutazio. Fia lau, erregia 6, nahiz zaigo pixkat herria honeak anamaten agarrantziaten peoiak bota. Posizio hau nola baloratzek? Posizio hau, hemen iraztia oso zaila iritzatek. Txuriantzat. Bai, txuriantzat. Alfiak azkenean... Baina kompensazioa bakar, no? Bai, porque kompensazioa azkenean ikerrege fuertioa bakar. Bai, hori bai, baina betire kontu ekibertiat pieza bat solte gehatzen bai, jakikin, alfionek oso ondo kontrolatzik koronazidoko kasia, da azkenean bere herria alkoek zaila hau aktibatzen. Omendik. Onki jarri nintxon alfia esortzin da ikustenean honek ez ikateatzen erregia. Ja, baina, ikusi da taltzia ingelau herria, txese herria, G2. Baina, bero ez oso, klaro, nola jasegitzekin. Eta hori hemen, nik hemen nahinean zaila hau zeo egiten zekau, matxa usteat ja... Ja, berruan irabazi, bai, bi bat, empatatzeko matxa, no? Oidek, bi bat iraz itxan matxa da... Ze zaila berdian, baina oso zaila guan. Fia zela guinean, preparatzeko peoi hau botatzea torre diru evitatzeko. Torre febia lau, torre febia alfia egoz, eta alfia, haure berriz tipikoa, peia alfia efenditu dituk. G5 tintzin hemen, eta hemen janda alfia esortzi. Hori evitatzeko bere herria aktibatzea. Eta... Hemen nik esatena, hostia, eske pei basekau, kalidadean truke, eta erregobia, pues, kompensazioa ziok, no? Bai, nik hemen irazten imposible ikusten jase. Nire herria moztuta ziok, alfia oso ondo dago kontrolatzen, kasiak koronazion, da esango jak, oza, ez egin doa jaten koronatzeko. Zerako banean alfia sartu aldatzen. Aldau inberko dituko alfia gehunen baten. Karo, baina ez egin nola. Ze torria oso fuertiak. Eta hori hemen izitxan torre de bijake, tablas eskau zitxan, eta bueno, acepta ginean. Ze ya... Biok apurauta, oso apurauta gitxan, uste dut. Zer minutu bat eta bi olako. Bai, denbos oso gitxan, txekan, olako zizio eta... Vale. Eta bueno, acepta ginean, tablas... Bueno. Zine asko uste dut. Ba, partida ona. Partida ona, oie. Bai.
Nivel hona egin zematen, no? Bai, nivelak inguzta, bueno, maitzak ez digu izan... Konta egu, zer dakak agendan urrengo txapelketa, nun ikusi halko jau, oier? Urrengoa benazkezekat, ustaiak lautik amairura usteat. Da gero ustaian eba izekat... Oviedo, Oviedo hori deko, pende Oviedo zekat. Da gero abuztua hortik aurreatzeko zo, barri baina, ustaiako hangoz... Ba, benazken inberkenaik partida irabazi, haber retransmisioa nahon, ba, pikon hon ikusi alizateko guke bai, no? Saioko, no? No bajes del tablero 10. Saia baina. Vale. Bueno, ba ekipo, hautze izan dugu gaurkoz, oain el hautxo bajango jau, no? Bai. Que nos lo hemos ganado. Eta hori, pues urrengo arte ekipo. Ondo izan. Venga.